Saforen poesia guztia euskara ekarrita, eta gainera, zuzenean greziarretik itzuli duzu. Hori da. Claro, Saforen poesia guztia esaten dugunean, honek trampa dauka, poesia guztia zein den galdetu behar dizut, eta batez be nor da bera, eta batez be nola iristen zara beraren gana, Maite? Galdera asko da batera. Nola iristen naizen beraren gana, adibidez, karreran zehar testuak itzultzen genituen, filologia klasikoan, eta guztiak ziren gizonezkoek idatzitako testuak, eta orduan, horrek pentsarazi zidan, ez ote zegoen emakumerik, idazten zuenik garai hartan, eta horrez gainera, pentsatzen nuen eure artean, mundu klasikoari buruz, Grezia, Romari buruz dakigun guztia da, ikuspegi maskulino batetik idatzi izan dena. Orduan, nire nahi pertsonala edo zen arakatzea eta bilatzea ia bat zegoen hori, lehen esan bezala, emakumezkorik, zerbait idatziz utzi zuenik. Eta aran topatu nun Safo. Eta Safo izan zen figura oso garrantzitsu bat, literatura unibertsalean, eta baita bere garaian ere. Eta hemen bi elkarrizketa agertzen zaizkigu, bat poesia orokorrean zer idazten dion maitasunari buruz hitz egingo dugulako, eta bestetik, biografia hori, hain poeta ezaguna izan da, hain poeta ospetsua izan da bere sasoian, 28 mende atzera jo behar dugu gainera, zergaitik ez dakigu ezer berari buruz, eta gainera bere berri nola iritsi da, sasoi ezberdinetan, aldaera ezberdinak izan dituelako, baina prostituta moduan iristen da, homosexual moduan iristen da, guztia estereotipoak, ez da? Emakumeok jasan behar izan duguna eta Safok be bai. Hori da. Safo ez da libratu ez da ere, zuk esan dezun estereotipo markatu horretatik. Testuinguruan kokatu behar da, hori esaten zu beti. Hori da, garrantzitsua da testuinguruan kokatzea eta ez ikustea gure begietatik. Horregatik jarri nuen hitzaurre bat, iruditzea garrantzitsua zela, gaur egungo irakurleek, izan dezaten pixka Safo nortzan, eta hainbat datu ez asko ere, ez nuelako nahi saturatzea, baina ikuspegi orokor bat. Eta Safo, kokatzen da Kristaurreko 7-6 mendean, imaginau, zein aspaldikoa den, baina horrek ez du esan nahi, ez denik gaur egungokoa, ze bera jorratzen zituen gaiak, zien denboraz kanpoko gaiak. Alegia esan zuen bezala maitasuna, batez ere maitasuna, eta, baina baita eriotza ere, baita amatasun, alaba, harreman hori ere bai, eta erbesteare landu zuen, eta beste hainbat gauza. Berak idatzi bazituen 9 liburu, Alejandriako filologoek ala esan da 9 liburu idatzi zituen, guztira 12.000 bat bertsolerro inguru, gaur egun iritsi zaiguna da hausen, eta 200 bat pasarte, eta horietatik erena irakurtezina, txikituta iritsi da, dana puskatuta testua, papiroetan. Neska mutil bere hizketa egiten da gazteleran, greziarrez be bai, ustez, euskaraz ez. Claro, eta honek homosexualitatean nondik datorren esate baterako. Lesbianaren kontu hori, lesbosekoa izan da, ondo datorkiotik eta Greziar uarte hori, gaur egun bitu errefuxiatuen drama dela eta oso ezagun egin zana, Greziako lesbose uartean jaioa. Claro, berak baditu horrelako irakurketa gelak eta irakurketa taldeak eta bar, bere ikasleekin tarteka, izaten ditu honelako maitasun kontuak, poemak eta eskainita be bai, oso ohikoa da gizarte horretan ala ere harremanak zabalak izatie, ez da gaur egun kontu hau. Ez, esango nuke gainera, osartuko nintzateke esatera, mendek aurrera egin ala, pentsamoldea edo atzerak doala. Zegarai hartan, Kristaurreko 7. eta gainera hori Lesbos uartean, oso ohikoa zen olako akademiak, eskolak egotea, nun, arteaz gain, poesiaz gain, musikaz gain, erakusten zen, harremanak, nolakoak izan behar zuten, behin bikotea eukita gero, edo ezkondu eta gero, nolako izan behar zen harreman bat. Eta, harreman homoerotikoak ere nahiko ohikoak izaten ziren, baina baita gizonezkoen akademia edo eskoletan ere. Orduan, Safo jasan behar izan du sekulako zigorra hori dela eta, baina ez da justoa etzan emakumeen kontua soilik. Hori da, Platonek ez Safo pai. Hori da, eta zergatik, azkenan bera, lesbiana hitza bera dator hori, Safo lesboskoa zelako eta poema batzuk daudelako emakumezkoei zuzenduta, baina ez bakarrik. Orduan, ez da ere lesbiana etiketa jartzea esango nukenik
oso egokia, ez? Hala baldin bada ere, hein batean behintzat. Zelako emakumea da? Gero, claro, espekulazio asko dagoelako bere biografiari buruz bai, eta biografiari buruz bestakigu, nor zen bere aita gizona eskondut ote zegoen, alaba bat bazeukan, aristokrata zen, oso ospetsua bere sasoian, poema hauek kantatu egiten ziren, plazan, rebat zen, bai, nor da bera? Gitxi gora bera? Bere biografia marraztea oso zaila da, ze dakigun guztia da bere poemei edo iritsi zaizkigun pasartei esker, edo beste egile batzuk gizonezkoak, beti, hari buruz esan dutena. Orduan, hortik ondorioztatu behar dugu nortzan Safo. Aristokrata zan, familia beraz batetik zetorren, ezkondu egin zan, gizon bat zeukan, eta gero alaba bat eukizuen, eta Kleis izena jarri zion, horri ere eskaintzen dio poema bat, eta hori ere iritsi zaigu guregana, eta bai, bizimodu hori musikagilea izan zen batez ere esango nuke. Bai poeta, baina batez ere musikaria. Berak poesia lirikoa jorratu zuen. Horrek esan nahi du, liraz edo beste instrumento musikal batez lagundutako poesia zala. Eta horrek esan nahi, dantza, abestu, eta hori, plazandre bat azkenean.